Bueno, jakina da duela 6 urte itxizela egunkaria eta gezurra badirudi ere behin eta gero eskatu bada epaiketa hau egin ez dadila, azkenean egingo da epaiketa eta etorri gara hona elkartasuna erakustera auziperatuei, gure protesta azaltzera halako demasia bat heltzeagatik eta adieraztera baita ere, gaur egun oraindik hemen nola gauden adierazpen askatasunarekiko eta oro har gure askatasunekiko. Nik uste dut gaurkoan egunkariaren kasua, Estatu Espainolaren jokabide antidemokratikoen ezaugarri nagusienetarikoa daukagula gure aurrean. Argi dago nazionalismo, abertzaletasun espainolak eta Estatu Espainolak daukan estrategia herri honekiko, hain zuzen ere gure eskubideen urraketa nagusi eta sakon bat, eta honen adierazgarri daukagu egunkariaren kasua. Pues begira, guretzat izan duten injustizia erabat, euskarazko komunikabideen kontrako akoso, nolabait esateko, eta gaur bazen Iruñatik bertatik adierazteko gure protesta, eta gainera orain epaituak izan beharko diren egunkarian ziren pertsonak eta adierazteko gure alkartasuna, eta espero dezagun kalean izango direla behin eta berriro eta egunkariko auzoa konpon dezan. Bueno, ez dakit, musikarien aldetik argi dago horrelako eraso bortitz bat izan zenaren aurrean ezin garela isilik geratu eta horrelako aldarrikapenerako txoko bat eta sortu ondoren argi dago gure presentziare ezinbestekoa dela eta prest gaudela honi aurre egiteko eta bai, pozik gaudela hemen juntetu dela jendia eta nik uste ezinbestekoa dela gure presentzia eta deno presentzia hemen. Ezakit, nola doazen gauzak eta ze asmoak dituzten eta ze erabilera egiten duten justiziaren erabilera helburu politikoei begira, ez dakit nola duten. Baina gutxienez justizia sistema errekara joan gara, segur. Ja bakarrik asteagatik.